Egunon, egunon mertxe eta aiot, mertxe Melamendia eta aiot Albizu. Hemen gizarte zerbitzuetan gaude eta zuek, bueno, ba, arreran edo lan itxen dezue. Eta zuek aiot, ze ardurak edo zer itxen dezue hemen? Hemen itxe jenea zita eman da... Padre Jekuai, gizarte zerbitzu ez interno, eta ere bai jet, koroba banatu, presa hatu, banatu, eta eta koroba banatu, eta gero jet, ere bai jaztu gustu da nahi jet, gero joten az, beste adutu matua laguntzea, eta hori. Osa, lan asko, askazu hemen, egiteko, udaletxean. Eta, Mertxe, oandala urte bete hasi zan, zuekin aiotz. Eta zu pixkat laguntza alia bezala, edo? Bai, hasi zan abenduak 2010an, eta ba, otzai arte, otzaiak 2013 arte dauka, bai. Eta amabi, ez? Amabi. Eta, bueno, guain arte zemuz esperientzia, ba, oso, bizipena aiotzekin. Bai, oso gustoa eta, bueno, ondo orokorrean ondo eta gustoa. Lehen osan, komentatzen zenune, aste lehenetan da, bueno, ez dala, horre kartela jartzen duen, ze hori lema hori ez dala lema gutxa, bezik, aste lehenetan beha pixkate posten dizuela eguna eta... Ba, ez, beha jartzen da, nia bere irriparrarekin eta bere energiarekin, eta, bueno, ba, beti, ba, bai, hori horik eitzatea, ez, hola, aste lehenetan norbait ola ikustia, ez, entegin, ikasi asko ikasiet, ba, hori, pazientzia eukitzea, eta gero hori ez, bizitzare, ba, beste balore batzuk ere bai, behakien, eh? Eta jotze, zui, zuk horre, kampainaren kartelean azaltzen zea. Eta kartel hori, ba, ez dakit, milaka Gipuzkoan zabaldu diela. Bai. Eta, ze, zu, begia da. Bai. Eta zure arpegia horre, hainbeste, osea, kaletan eta hormetan itxatxita ikustiak, ze? Aziena pixki bat loitzatuta, gero ja orturatu ete, ja asko txabetan gara. Eta jendea ez esaten dizu? Jendea esaten gara, guapan nahola, eta... Eta guztua da gara, dena lekin, eta horrela jara txeko. Bate batek esango zizun, eh? Azi bat alditan ikuste zait joan, kalean, eh? Bai, lenguzua behin esan da, baina borma bezala. Borrometan da, ez? Bai, guztua atxe du. Erki, bueno. Ba, eskerrik asko. Ez azer. Eta hemen segi, lanien, zintzok. Bale, ados.